Realak Japonian izandako bira amaitu da jada eta, bueno, izandako partidak orain arte komentatu egin behar ditugu, ze azkeneko aste honetan ez dugu bideorik igo eta gauzatxoak pasatu dira. Ez gehiegi, ez gustatuko litzaigukenak, batez ere merkatuan, baina zerbait gertatu da, ez? Bai, batzutan astetxo bat hartzia, por bezala ondo dator, ez? Kasu honetan, aprobetxatu hori, baina, egisa da, partida kenduta ez dela gauza handirik gertatu. Ostiralian garaipena, astelenian porrota, eta gaur beste garaipen bat. E, bueno, albiste honak, ez? Edo ez zein txarrak. Alde batetik, nik uste dut zerbait desberdina ikusi dugula Realean, behintzat zerbait desberdina Bai. saiatu dela egiten entrenatzailea, eta horrek agian esperantza pixka bat ematen digu denboraldi berri honetarako, baina beste alde batetik, arazo berdintsuak ikusten jarraitu dugu aste honetan behintzat, orduan, bueno, esango nuke pixkat sentimendu kontrajarriak ditugula, ez? Batez ere saletuon artean. Gero egia da, bai Jokin Aperribairek eta bai Sergio Franciscok hitz egin dutela medioen aurrean eta berriz ere lasaitasuna transmititzen saiatu direla, baina gure sentsazioak kanpotik kontrajarriak direla esango nuke. Hori da, bi garaipenetan, sentsazioak onak izan zian, ez? Ikusi genuen baloi geldi horretan jokaldi berrizek dauzela. Gero, jokua orokorrian erasora bideratzen dala, ez? Osea, zuzeneko, erasoa dala, ez da horren besteko pasiak alde batetik bestera. Baina, aurreko denboraldiko sentsazioak eta batez ere energia txarrori, ez? Gisa da direktibatik, lasaitasuna transmititzen dutela, baina zaletuena guztiz kontrakoa da. Nahi badozu, bai, hori, Ez ez, Sergio Franciscoren kasuan ere, momentuz ez du lasai dago bere taldiakin, ezagutzen ari da, bi hiru aste darama taldiarekin, orduan normala da momentuz erabakirik ez hartzia, datorren astean ustot lehenengo bilera dakatela, orduan, aste honetan behintzat, ez badago sorpresarik, ez dugu fitxaketarik izango. ez. Eta, bueno, pasaden astean, pasaden ostiralean zubietan egon ginen, Pauren aurkako partida horretan, eta nik nabarmenduko nukena orain arte izango zen Sergio Franciscoren aldakortasuna, ez? Ikusi genuen lau hiru hiru batekin atera zela Reala, eta, bueno, gero gauza desberdinak probatu dituela azken bi partida honetan, ez? Lau hiru hiru horretatik lau lau bi batera pasatu da, baina lau lau bi bat erronboan. Egia esan, Imanolek erabilitako eskema bat da, baina oraindik Realak ez duena lortu benetan funtzionatzea orain arte Bai, behintzat, bere eskema barruan sartzia, bi guzti partida zaila. hauetan, hori da. Baina ikusi genuen adibidez, lehenengo partidan, lau hiru hiru horretan, nabarmentzeko jokalariak gorrotxak oso minutu onak izan zituen, eta Japoniako bira honetan ere minutu onak izan ditu. Ez daukat zalantzarik jokalari oso garrantzitsua izango dela, eta egia esan, Zubimendiren ordezko horrek ez nauke eskatzen, ez Ez. dakit zurik eskatzen zaitu, baina niri ez nauke eskatzen. Ez batez ere, ikusi dugulako bere maila zein danez, aurreko urtean bigarren mailan maila oso altua duela erakutsi Mhm. zuan, gero urko ere badakagu hor, Turrientes egisa da partida hon bat eta beste bat ezaino nahi duela, baina jokalariak baditzugu, gero Bryce egisa da paso bat aurrera eman duela dirudiela ez, batez ere Bai, bauk zuzeneko horretan ikusi genuen partida, izugarrizko partida izan zen, osea, bestiek baino pauso bat edo maila bat altuo dau eta espero dugu maila hori benetan mantentzia batez ere zuzitx ikusteko espabilatzen pixkat, ez? Jakiteko, hori, lehiakortasuna baduela postu horretan. bai, egia esan pintzekin hartu behar dira orain arteko sentsazioak, ze egia Bai, esan internazionalak ere falta dira, jokalari bai. garrantzitsuak, Oyarzabal, Suzic, Aramburu, Remiro, Lehiakideak ere ez dira maila altuko lehiakidea. hori da, guzti horiek ez ditugu ikusi, eta orain badidez Osasunako partida dator, hor benetan ikusiko da, ea, ze puntutan dagoen taldea. Baina, bueno, esan dezakegu, bai, batez ere erasoan eta zelai erdian, Sergio Francisco gauzak ikutzen ari dela, ez? Eskema aldaketa horrekin, eta gero adibidez, bigarren partidan, Nagasakiren aurka, lau bi erronbo batekin hasi zen Reala, eta ikusi genuen Gorrotxa pivote moduan, interior edo sortzi profil horretan Sergio Gómez eta Pablo Marín ikusi genituen, eta gero Bryce media punta moduan, ez? Gauzak aldatzen ari da, adibidez, Sergiok hor probatu zuen pasaden egunean, eta gaur esker lateralean jokatu du, Bai, ez? atzian. Hori da, Sergio Gómez baki nolakoa dan, ez? Postu guztietan
dozen postutan jarri dezakezu. Nik uste aurrelari bezala jartzen baduzu ere, ondengo duala, edo behintzat, oitxuta digun energia hori, edo hobekuntza hori ikusiko dugu hor. Gero bestetik, gure lateralak ez dirudite ondo edo oso ondo hasi direla, ze ikusi genuen astelenian, bigarren mailako talde batek zelako mina itxen dien Javi Lopezi alde batetik, eta gero bestetik Odriozolari. Egisa da aranburu falta dela, lehenengo partiak diala, ezin ditugula ondorio asko atera, baina bi postu horiek nik uste zeozein behar direla postu horietan. Bai, horregatik esaten genuen hasieran pasaden denboraldian izandako sentsazio kaskarro horiek errepikatzen ari direla gauza berdinetan agian, ez? Hor irtenbide bat bilatu behar da, ez dakit zein den eta ez da erraza izango, baina irtenbide bat bilatu behar da. Irtenbide bat bilatu behar da beste jokalari batzuekin ere. Zei gaurko egunean, Odriozolak ez du jokatu, Carlos Fernándezek ez du minuturik esan, eta Xeraldo Bekerrek ere ez. Xeraldo Beker dirudi Arabiara joan daitekela, oraindik ez dago ezer itxita, baina aukera hori dago. Baina hori da, abuztuak 16 helduko da, eta Realak izango ditu jokalari batzuk oraindik irtera rampa horretan, ez? Eta hori benetako arazo bat da, segiro jokalari horiekin ez dakizu zer egin, ez? Orduan, erabaki ikusiko dugu. Gaur, Oskarsonen buelta auki dugu, eta gisa esan da partido oso ona indu. Lehenengo gola, jokoz kanpoko izan dela ustot, eta kendu indute, baina, penaltixa bai, eta gero bestia buruzko gol hori, aurrelaria dakagula dirudi. Eta nik uste, eta espero dut, aurten Oskarsonen esplosio hori edo behintzat bere urtia izatea. Hanik ere hori espero dut. Hori da, eta azkenean ikusten da batzuetan bederatzi bati, aurrelari bati behar dituen gauzak ematen badizkiozu, eske golak sartuko dituela. Eta Realak hori bilatu behar du, ez? Ez bakarrik Oskarsonek golak sartzea, baizik eta Oskarsonek golak sartzeko sortzea. Eta hori kostatu zaio orain arte, eta hori da Imanoli agian gehien falta izan zitzaion gauza, nik uste dut. Ez que azkenian aurrelariei tresnak eman behar dizkiezu, ez? Egisa da egaletatik erdiraketa onak egon behar direla, gero zelai erdixan, konexio hori aurrelarien eta zelai erdiaren arteko konexio hori egon behar dela, ez? Ardidez kasunetan Braisekin, Barrenekin, Kuburekin orduan. Askotan esaten dugu, Oiartzabalek gol asko sartzen dituela Espainiarekin, eta azkenian zergatik da. Bere albuetan jokalari maila oso altuko jokalari dituztelako. Orduan, espero dugu Barrenek bere urtia izatia, eta nik uste, izan beharko dela, ez? Azkenengo urtietan ez du zarataskorik atera, eta Kubok ere, eraman nahi duen motxila hori benetan eramatia, eta erabakitzia, bera pixu handiko jokalari bat dela, eta aurrera pauso handi bat eman behar duela aurrera ere. Bai, nik uste aipatu dituzun bi hiru jokalari horiek, bira honetatik atera ditzakegun nabarmenduenak edo direla, beste batzuekin batera, Ze hor dago Jon Martin, minutuak izan dituela eta erakutsi duela berriz ere goitik, impresionantea dela, oso ona dela, eta benetan ligan 11koan egoteko aukera izango duela, eta merezi duela egotea. Eta gero ere, aipatu behar da, Sansen benetan dizdiratu duen jokalari bat, batez ere denboraldi amaiera honetan, eta orain lehenengo taldearekin bai aukerak izaten ari da, eta bai oso ondo egiten ari da. Mikel Rodríguez. Kontuan izan behar dugu, Mikel Rodríguez. Azkenean, Sansen garrantzitsua izango da, Sanseko veteranoetako bat da, baina lehenengo taldean ere ikusten dugu sartzen ari dela, benetan dinamismo pixkat ematen diola zelai erdi horri, gauza desberdina probatzen dituela, ez duela beldurrik, eta hori asko gustatu zaitu orain arte. Gaur bere lehenengo partia izan da 11koan, eta egisa da nik uste argi ikusten dela, 2 minutu, 5 minutu, 10 minutu, 15 minutu ematen badizkiozu, aprobetxatuko dituala, eta euneko una emango duala, bere postua lortu arte. Egisa da gaztia dala, aurten bigarren mailan Sanserekin dana jokatzeko aukera duela, orduan, saia ikuste dut lehenengo taldeko dinamika horretan sartzia, batez ere, askotan aipatu dugun overbooking hori daolako, baina 2 urtera begira jokalari oso garrantzitsua izango da, eta generazionala ez dakit, ze oso gaztia da, baina behintzat dinamika horretan sartzeko bai.
Bai, ea zer esaten diguen denborak, ze horazkenean horrek markatzen du guztia. Orduan, amaitzeko, ondori orokor batzuk, ez? Alde positiboak, lehenengo 3 partida honetatik. Lehenengoa, baloi geldia. Hobekuntza handia egon da baloi geldian, Bai, eta benetan tresna interesgarria izan daiteke mina egiteko. Gero, nabarmenduko nuke eskema aldaketak, bai bai, 4-3-3 aprobatzea eta bai 4-4-2 erronboan. Eta gero, orain aipatu ditugun jokalari hauek maila honean daudela eta benetan aukerak izan ditzaketela jokatzeko. Zuk zer nabarmenduko zenuke agian txarrera? alde batetik, bueno, direktibak duen lasaitasun hori, ez? Segisa da eurek guk baino informazio gehiago dutela, baina nik uste, bueno, gauzak irabazteko goze hori falta dela, ez? Egisa da, Mhm. bueno, beste taldietan ikusten badugu, ez dakit, emozio edo goze hori badutela, eta gure kasuan ez. Orduan, zaletuen eta direktibaren sentsazioan ikuste, bueno, bateratu behar direla, eta benetan espero dut, datorren hastietan behintzat zoz eukitzia. Ze, lehen aipatu dozuzuk, baina abuztuaren 16an lehenengo partiokiko dugu ligakoa Valentzian, eta datorren hastian bilera etortzen bada, ez dakigu, bueno, old etorretan ez, azkenengo hastietan ze merkatu egongo dan. Ze, bueno, azkenengo hastietan ez da gauzan dirik eratzen. Hori da. Orduan, esan genezake, gu biok gehiago gaudela kuboren barkuan, aperibairen barkuan Bai, baino, ez? Kuboren bai, deklarazio horien gati nahi. Vale, bueno, bai, ikusiko dugu hurrengo egunetan zer gertatzen den, Osasunaren aurkako partida da hurrengoa, eta ea, hurrengo egunetan fitxaketak izten diren, hemen egongo gara berriz ere, betiko bai, moduan hemen, adi, kontatzeko eta azken orduakin etortzeko. hori da, astelenen gaude berriro.